Orduan, Ogi etzen itzen zan, ezta? Bai. Zen betero itzen zan Ogi? Oie, hemen itzen itzen zan Ogiek hirulogarren egunean bere ederto jaten zen. Eta barrez kategori ningeroa duzu, altzeu itzen zan gora, eta gainean arrotzea iribihutut, zertute, area gorritxua zein ganetxuen zera, sartu laban. Kolorea bere lehan betxu ertaten narek. Bai. Bai. Orduan, Ogi amakitzean? Bai, eke. Eta zarri askotan, lau oso egiten denean, honek hartua sartu zen dizinean, lehenengo eritxaldi edo batzu egintxe ostean, hola fatxasko baten ganean, sartu hartadurun ganean, eta berdin Ogi egiten zen. Aprobetza itzen zan, orduan, bide batez. Eta ondo, holan ganean da sartute. Orduko Ogik zer, biribilek izaten ziren? Bai, normalean bilibila, ez zerako manakata zementzen. Eta gari uruneaz itzen zan hori. Bai. Eta harto uruneaz itzen zan Ogirik? Bai, baina hartu uruneaz Ogi ez, harto labako ezatakon, baina... Nire zain uzua. Berkeran hau dirin gerukoa, baina ez nik hau baino gulot, baina... Zu hori ezatzuen gustatena, hartoa zinekoa. Hau baino gozo dute, taloa, memein, eta gero, eitzen deunean, pustu egiten da, oza, hien egiten da, igual, pustu zerean. Eitzen denen erretxetik kutsiletxugaz, altzeu, han erdikoan berrotan, ez die minik atzera tapau. Orduan, taloari ez di mintzen dotxezue. Eina probea, ikustuzu. Atzamarraka mantxetan badatuz edo etan zabaltzezenean zertu, mantxau. Haike, ure bat ikutu inortuko bat. Kentzen da. Kentzen da.